Kaixo, nire supertxiki maiteak, zer moduz gaude? Nahi duzuen bizitza sortzen, supersekretoak ezagutzen, espero dut baietz. Ezin dugu bizi kanpora begira ez garenaren itxura hori ematen. Horrek ez baitizu lagunduko. Gauza ez da ematen dugun irudia, baizik benetan garena. Zertako balio dizu esatea lagun onak dituzula, gero bakarrik usten bazaituzte arazo bat duzunean. Gelditu nerekin eta jakingo duzu ongi aukeratzen. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia ederronetan dituzula erraminta guztiak zure bizitza sortzeko. Eta web horrian entrenamendu eder bat hasieratik zure pentsamendua erabiltzen jakiteko, zure gauzak lortzeko. Ez galdu aukera. Zerk nekatzen zaitu gehiago? Irudi gezurti bat ematea edo esfortzua egitea, egia esatea, eta benetan nahi duzuna edo lortu nahi duzuna horren bila joan. Minak beti esaten dugu zertarako balioko digu aldaketa egiteko eta merezi dugunaren bila joateko. Lagunekin arazoak balin baituzu, ez estali, bilatu nork lagunduko zaituen irakurri adituek diotena harreman osasuntsuak eukitzeko, baina ez errutik kulpa sentitzen duzun espaziotik, baizik zure bizitzaren erantzulezaren espazio horretatik. Askotan beldurrak geldiarazten gaitu, bai? Edo oso txiki ikusten gehalako, bai, niri ere pasatzen zait. Edo besteek zer pentsatuko ote duen eragina duelako, edo nasteari beldurra diogulako, hanka sartzeari. Demagun, beldurra alde batera utzi nahi dugula. Eta nahi duzula lagunak aldatzea etzealako gustora sentitzen. Ekintzak lagunduko zaitu. Askotan beldurrak zeiten digu geldiarazi. Beraz jun, konpainia onaren bila eta urrundu konpainia txarretatik. Nota hobeak atera nahi dituzula? Jarri zaite gelan lehenengo ilaran eta elkartu zaite adi dauden laguntxoekin eta ikasten duten laguntxoekin. Inbiriadun lagunez inguratzen bazea, zu izango zea urrengo inbiria duen pertsona. Oldarko horribiltzen diren kuadrilla batean sartzen bazea, zu izango zea urrengo oldarkorra. Era berean, inguratzen bazea jende maitakorrez, urrengo pertsona maitakorra zu izango zea. Inor ez da beti pertsona berdina. Agian, zure lagun mina ez da iazko berdina. Agian, hobetu du, aldatu du, eta baita zuk ere. Hala ere, beti egongo dira pertsona batzuk, iraganean ezagutu zintuzten bezala oraindikan horrela zehala pentsatzen dutenak. Ezagutu badizute pixka bat jarrera pasotarekin, pentsatuko dute pasota bat zela. Ezagutu bazintuzte pertsona isila bat bezala, pentsatuko dute oraindik zarela. Baina zuk badakizu errealitatea barrutik kanpora sortzen dela. Eta zuk ezberdin pentsatu sentitu eta ekiten badezu, kanpoan kriston emaitzak lortuko dituzu, naiz eta besteek ez ikusi. Eta ez badute hala ikusten, beraien ardura da. Batzuk iraganean bizi dara, baina zu ez. Beraz, hori ez da zure ardura. Zu arduratu zure bertsio honena izaten. Jarraitu nirekin lanean, aurrera supertxikiak eta superfamilia.